Ozeania munduko kontinenterik txikiena, Australiak, Zelanda Berriak, Papua Ginea Berriak eta beste 100 uhartek osatzen dute. Hawaik eta Pazko uharteak besteak beste. Inguru honek bi aukera nahiko desberdinak eskaintzen dizkigu oporratseginak pasatzeko. Batetik, Pazifikoko uharteak ditugu, ametsezko leku zoragarriak. Eta bertan area zuria, ur turkesa eta zeru urdinezko hondartza tropikalak. Eta bestetik, Australia eta Zelanda Berriko hiri handienak, Europako metropoli nagusienekin parekatu daitezkeenak. Australiako hiri ezagunenetako batean, Sydneyn, museoak eta gaueko giro ezin hobea izateaz gain, gaur egun mundu osoan ezagunenetakoa den eraikin bat aurki dezakegu. Sydneyko Opera House 2007an UNESCOk gizateriaren ondare izendatu zuena. Handik gertu, Darlingo portua, hiriko gune turistiko handienetakoa. Lorategi txinatarra eta Sydneyko akuarioa ikus ditzakegu bertan. Xarmangarria izango da Ozeaniako hainbat toki deskribatzeko bisitari askok gehien erabiliko duten hitza. Ozeania kontinente magikoa da, natiboen kultura, animalia exotikoak, turistentzako guneak, akuarioak, arrezife eta koralak, eta hondartza tropikalak eta subtropikalak batzen dituena. Eta edozein toki hautatzen dugula ere, asko izango dira kontinente honek emango dizkigun ezustekoak eta plazerrak.